Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Otsaiak 6 dugu gaurkoa eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Sagrario Aleman eta Bakartxo Razkin etorriko dira, osasunbidean euskeraz gutxi entzuten dela eta erabiltzen dela salatzeko. Ohikoagoa da izan ere gazteleraz eta ingelera entzutea euskaraz baino. Gero ondoren jesa gehiagorik ez plataformatik Iker Aramendia izango dugu, handiagotzeko urtegi handitzeko planak edo lanak aurrera egiten ari direlako eta plataforma honek horren aurka dagoenez bere ikuspuntua emango du. Betiko dukiekin jarraituko dugu eta gero amaitzerakoa Music On atalean PAN 2018 atzo Zibibox Kondestable Jauregian kontzertua eman zuen eta han egon ginen eta hori emitituko dugu, beraz gelditu gurekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1923 urtean gertatu zen Siberiako Omiakon herrian. Hor jendea bizi den leku batean emandako erregistratutako temperaturarik baxuena hartu zen, -67 gradu. Hamarkada batzuk geroago, 1953 urtean, Espainian egindako erreforma baten ondorioz bi batxilergo mota bereizi ziren, zientzietakoa eta letretakoa. Orain egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon, Ainhoa, hauxe dira kanpoan kontzertu albisteak. Albisteekin hasteko parlamentuko txosten juridikoak bide eman dio Alduguren bozeramaile aldaketari eta beraz zenetik aurrera Carlos González eta Alduguren bozeramailea. Hau bete terrorismoaren biktimen elkarteak lehenengo aldiz antolatu du terrorismoaren inguruko jardunaldiak Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Gobernua babesten duten lau alderdiak eta baita alderdi sozialistaren bertan izan dira. Ez ordea UPN eta PP hauek biktimen alboan daudela. Lan sindikatuaren esanetan gobernuak ekonomiaren estrategikoa den finantza sistema publikoa sortu beharko luke eta trafikoak Iruñean urtetako datuak aztertuta mugikortasun ereduan lanean segitzen dela jakinarazi du Iruñeko udalak. Hiria oinezkoentzat eta bizikletetan doazenetan seguruagoa izateko zenbait neurri hartuko dituzte. Albiste gehiago zehaztuko gaurko egunak, bi pertsona zauritzen ditu dira Iruñeko irtegunak, zuhaitz bat erortea. Eta Nafarroako artxiboan euskarazko eskuizuak irekiak argitaratu ditu. Elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketaren 10. edizioa abian da. Haur eta gazteek ilustrazioak, ipuinak eta komikiak aurkeztu ahal izanen dituzte. Lan hauek apirilaren 9 baino lehen aurkeztu beharko dira. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Iruñeko aldezarko inauteriak ostiralean hasiko dira Maritrafuren progoiarekin. Egin dezagun aurrera egunkarietako azalekin eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Perezek eta bere parlamentariek ahal dugu alderdiko bozeramailetza kontrolpean dute dagoeneko. Azaleko argazkian Operación Triunfo telebista saioko Amaia Romero partaidea ageri da. Azpian titular hau dago. Amaia Romero Operación Triunforen erregina. Atzo gauean lortutako garaipenari erreferentzia eginez. Diario de Noticias egunkariko azalean, letra lodiz lerroburu nagusian UPNek eta PPek boikota egiten saiatu diren arren, terrorismoaren biktimen elkarteak Nafarroako gobernuak biktimen alde egindako lanak bermatzen dituzte. Azaleko irudian Itaroa zinemetako areto bete bat ikusten da. Jendea Operación Triunfo telebista saioko finala ikusten ari da eta argazkia laguntzen duen izenburuak halaxe dio. Amaia Operación Triunfo saioko irabazlea. Gara egunkarian, lerroburu nagusia hurrengoa da. PSE eta PP alerta egoeran EH Bilduren proposamena dela eta.
Azaleko argazkian tren geltoki bat ikusten da kartel frantsesekin titular honekin eskuinean. TGV-ren proiektua Ipar Euskal Herrian etenduta. Ea zer dioten hedabide euskaldunek eta Berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, ikasleek eskola bukatzean euskaraz B2 maila izatea jarri dute abiapuntu. Horren azpian argazkian, Eneko Sagardoi aktorea ageri da, Handia filmako protagonista. Sariek erakusten dute asmatu dugula kontatzeko moduarekin. Bere esaldi bat da izenburuan dagoena, orain esandakoa, eta izan ere Handia filmak 10 Goya irabazi zituen pasaden asteburuan. Beherago, bigarren izenburu handi bat dugu eta honela dio. Ahal duguko kritikoena da parlamentuko bozeramailetza. Ezkerraldean berri ezberdinak ditugu, lehendabizikoan erabakitzeko eskubidea estatutuan ez sartzeko eskatu dute PSE eta PPek. Azpian Jaurlaritzak 500 ieslari hartu asmo ditu aurten. Eskuinean Osakidetzak ezinak ditu eguneroko jardunean euskara indartzeko. Beherago, bi gobernuen formula nola eratu aztertzen ari dira Junts per Catalunya eta ERC. Eta azkenik, tantoa atalean jokoa baizik ez da falta izenburutzat duen edukia dugu. Egunero egiten dugun moduan Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiz amaituko dugu. Goian ezkerraldean Podemos alduguko parlamentuko bozeramailea aldatu dute. Eskuinean gaur elur arrisku txikia. Beherago ezkerraldean ekonomiarentzat estrategikoa den finantza sistema publikoa sortu beharko luke gobernuak laben esanetan. Eta azkenik Euskal Herria Irratia elkar denda berritik zuzenean. Jarraitu ezagun aste honetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 8 Baluarte Jauregian Euskadiko Orkestra Sinfonikoak kontzertua eskainiko du. Eta sarrerak 10 eta 55 euro tartean balioko dute. Bihar arratsaldeko 7 Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia gazteleraz. Baratzako lanak neguan izenburuarekin sarrera librea da. Ostegunean arratsaldeko 7 Kondestable Jauregian hitzaldia Irantzu Barela kazetariaren eskutik. Maitasuna eta honetara datorrenean. Sarrera librea da. Ostegunean arratsaldeko 7 Hiru Errege Hotelean kontzertua Jazz and Music Experience zikloaren barne. Del blues al ragtime, doakoa. Ostiralean arratsaldeko 6 Burlatako Kulturetxean ekitaldi gastronomikoa, txokolate dastaketa, sarrerak 5 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7 Gaztelekun Burlatan, Burlatako inauterien barne martingala dantzatzen ikasteko tailerra eskainiko da, sarrera librea da. Ostiralean arratsaldeko 8 Gaiarre Antzokian Trojanaz izenburua duen antzezlana eskainiko da, sarrerak 23 euro balio du. Ordu erdi geroago, ostiralean ere arratsaldeko 8 Baluarte Jauregian kontzertua India Martinezen eskutik. Sarrerak 52 euro balio du. Gaur zerua oso lainotsu egongo da, prezipitazio txikia egingo du bereziki egunaren bigarren zatian. Elurkota 200-400 metro inguruan egongo da eta prezipitazioaren intentsitatea handiagoa den tokitan zertxobait beherago egon daiteke.
Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Izotz txikia egingo du. Asteazkenean zeru oso lainotxo egongo da, prezipitazio txiki ertaina egingo du. Elur-kota 100-300 metro inguruan egongo da. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez edo minimoak gutxi jaitsiko dira. Izotz txiki egingo du zenbait tokitan handia. Zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta Berriobeitirikin hasiko gara. Artikako eta Berriogoitiko haur eskolak jardunaldi irekia izango dute otsailaren 20an, arratsaldeko 5etatik 8etara. Hezkuntza eskaintza erakusteko izango da eta informazio gehiago izateko Berriobeitiko udalaren webgunea bisitatu daiteke. Bestalde, udalak ingurumenaren aldeko neurriak hartu ditu, lehendabizikoa udaleko energia hornidurarekin zerikusia du, konkretuki eraikin publiko guztiak eta industrialdeetako argiztapenarekin. Goienar kooperatiba arduratuko da udala energia hornitzeaz, lehiaketa irabazi baitu. Iturri berriztagarrietatik heldu den energia izanen da eta urte osoan hitzaldiak eta tailerrak antolatuko ditu. Iruña hirian udalaren ustez ezbehar tasaren bilakaerak Iruñean zirkulazioa gutxitzeko eta abiadura murrizteko beharra egiaztatzen du. Pasaden astean 4 pertsona atxilotu zituzten gidabaimenik edota mozkorturik gidatzeagatik. Hori da beste berri batean daukaguna. Baina egin dezagun aurrera, alkateak Sanduzelai eta Irrintzi Peña txikiekin elkartu baita San Fermin eskailerako 2. eskaloia ospatzeko. Eta amaitzeko aste honetan emakumezkoentzako autodefentsa eta burujabetasun feministaren inguruko doako tailerrak hasiko dira Mendillorriko Zibiboxean. Bost zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberako interesatu bidali kurrikulunak produkzion abildua baunold.es helbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbide heziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatu bidali kurrikulunak oferta abildua proseret.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:00 arratsaldeko 6etara lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es helbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 4etara eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@hotelblancadenavarra.com helbidera. Berriobeitiko behi aziendategi batek langilea behar du astelehenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6etara. Igandetan 7:30 11:30. Soldata gordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@gmail.com helbidera. Batxiler mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelehenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com helbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicon.com helbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belagutxeliza@hotmail.com helbidera. Garbitasunarako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7:00 4etara, bestearena arratsaldeko 5:00 11:00. Kurrikuluna bidali plazaror@eulen.com helbidera.
2 fisioterapeuta behar dire Iruñan disiplina anitzetako lan taldean aritzeko kurrikuluna bidali person.pamplo@gmail.com elbidera. Erizaina behar da Iruñan asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko kurrikuluna bidali trabajakonosotros@soleraasistencial.es elbidera. Administrazioa arduraduna behar da noainen lokalen alokairuren kudeaketarako astean 10 ordu soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon@yahoo.es elbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu kurrikuluna bidali info@limpiezasengar.es elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri Donestebe.